Udalbiltzak ekainaren 20an aurkeztuko du Euskal Garapen eta Kohesio Fondoa Bilboko burtsan. Fondoa bera bitarteko bat izango da, gero esparru batzuetan proiektua garatzen lagunduko duena. Euskal Herrian dauden desorekak gainditzen lagundu nahi du Udalbiltzak, nazio eraikuntzarako beharrezkoak diren egitura eraginkorrak sortzen hasiz. Euskal Herria kohesionatzen, lurralde eta esparru batzuk bizi berritzen eta nazioa orekatzen joan nahi dute. Horretan guztian, tokian tokiko eta mugaz gaindiko politikak azpimarratu nahi dituzte. Oso garrantzitsutzat daukagu Udalbiltzatik lurralde garapena eta kohesio sozioekonomikoa. Euskal Herri kohesionatu bat nahi dugu. Euskal Herria kohesionatzen lurralde eta esparru batzuk bizi berritzen eta gure nazio hau orekatzen joan nahi dugu. Kohesio fondoak programak aurrera eramateko baliobideak izango ditu, desorekak gainditzen joateko. Zuberea garatzen egitasmotik berreskuratutako 315.000 eurorekin hasiko dela fondoa. Espainiako estatuak Udalbiltzaren aurkako operazio egin zuenean, Zuberoa garatzeneko dirua izoztu egin zuen. Orain berreskuratu dute. Euskal Herrian dagoen egoera zehatza egiteko, diagnostikoak egitea beharrezkoa dela adierazi dute. Udalbiltzaren garapena bezala fondoak ere izaera progresiboa izango du. Gizarteko eragileekin lankidetzan ariko dira. Horrela ulertzen dute fondoaren lana. Eta haiekin adostuko ditugu lehentasunak eta irizpideak. Euskal Herria aintzat hartzen duen eragile orori berriz ere dei egin diote, Udalbiltzara batu daitezen. Jarrera zabala, positiboa eta integratzailea izanik, Euskal Herriaren egituraketa eta eraikuntza dituzte helburu. 1989ko Udalbiltzako sorrerako 5 printzipioak berretzita.